Bueno, ikusten dezute, norbaitek leheno galdetu dit, baina dena bete behar dezu? Hori izan asmoa. Baina agian hortikan hasiko naiz, dena bete dut, baina ez da dena bete. Eta ikuste badezute, zuek ondo ikusten dezute atzetik, ni hemen egoten naizenean atzeraka bota behar dut begira da, ze nolabait hemen bide bat ireki da, ez? Hor metafora moduko bat sortu da, non gaur, eman diogu botoi bati zerbait irekitzen eta konexio horiek sortarazi edo nola egiteko elkarrizketa horietan, ikuste dituzute pertsonak nola dauden batak bestei begira, elkarrizketa horiek bide bat irekitzeko horri agian eman diogula, ez? Hori lehenengo metafora moduan, goizan esaten izuen, hasi gala, nola egiteko eszenategi edo etorkizuneko bide honetan, ez? Ekonomia eta etorkizuna, arratsaldean etorkizunak, arratsaldean ez, nian hau, bigarren partean etorkizunak ka horrekin, ez? Ez dago etorkizun bakar bat, eta bigarren partean, hemendik, beratik, nolabait izan da, nola, etorkizun horri nola ekonomia eta giza garapen horri erantzun bat ematen ari zareten, ari garen digitalizazioa eta transformazioaren bitartez. Eta hor nolabait azaldu dira oso argi nolabaiteko konexioak. Konexioak hezkuntzarekin, prestakuntza, profil berriak, ez? Nolako jakituria eta ezagupena izan behar dugu, bestetik nola eman erantzuna merkatuari gure enpresetatik, horrek ze eskatzen duen, ikusten genuen realitatea oso bizkor doala, baina zuzendaritza eta lidergoa eman bartzaiola horri eta hemen ateratzen ziren eredu aldaketak eskatzen direla, aurrera pausoak eman behar ditugula, egokitu egin behar ditugula gaur egiten ditugunak etorkizun horrekin, ez? Orduan, profil hauekin eta merkatuari eta gure industriak horretara egokitzen, hirugarren elementu bat atea da ere, lana. Eta nola lanak, lan moduak berritzen ari diran, lan egiteko modu berriak sortzen ari diran, edo eskatzen ari diran, espazio eta zere aritu zarete, ez? Horretan ere, badirudi zerbait berria, berritasuna asko errepikatu da, ez? Eta gure burmuinaren hemisferio, eskubiko hemisferio hori, ez? Sormena, berritasuna, sormena, ez? Eta hemen, atera dira, bideak, fletxak, etorkizun honi erantzun horri ematen, ez? Eta nolabait ere finkatu da goizeko lehenengo partean esaten zenutena. Guztiaren zentruan, gaurko jardunaldiaren tituluaren lehenengo hitza, pertsonak, giza garapen jasangarria, garapena eta sustengarritasun hori, baina norentzat eta nola egingo dugun, eta ikusten dezuten ez, agertzen diran guztiak, bai beltz hauek, kolore beltza, eta beste, nola egiteko irudi hauek pertsoneta zaritzen dira, ez? Teknologia agertzen da, transformazioa agertzen da, baina pertsonak dira, ez? Eta hirugarren metafora badago, bukaeran agertu dena, hemen hasieran faro moduko bat agertu digute, etorkizuneko faro hori, sortarazten junge argitasun bat ematen junda, bide hori noruntza pertsona horiek zentruan jarrita, eta nola baita hemen atera dira konexio digital horiek, baina badirela sustraiak. Euskadin gainera oso zuaitzalea gea, sustraiak asko daude, eta horretaz ere hitz egin dugu, nortasunaz hitz egin dugu, euskeraz hitz egin dugu, lurraldeaz hitz egin dugu, eta pertsonetaz hitz egin dugu.